baloia gora eta sartu bola, ta txirrindularitza polita kirola. Ez jarri zesta punta eta jarri futbola, aurrelaria bota ona hemen gola. Jose Motarren gauan Rajoy imitatu, ere barre egiteko ingles inventatu. Aberrontxo bitxiak ahotsak asmatu, Jose Motarren gauan oso ondo pasatu. Telebistan borroka lidera daukate, aurkiak eta mailak botatzen dituzte. Jotzen gehiago hitz egiten dute, deskantzatu gehiago arratsalde arte. Biak lagunak ziren, hau ez da gezurra, fin borrokalaria eta hiek txakurra. Biak zintzoak ziren, dizuten altxurra, dirua eta ospea zen bere gailurra. Telebista jakin dut nik azken berria, hau ez da gezurrutza da harrigarria. Arazo bat ikusi eta oso larria, oso interesgarria da teleberria. Aidoso gaiztoa Lorenaren ama, Mauriz izaten du guraia du pijama. Jonatan arroa da, tontua da Luisma, beti ikusten dugu Aida programa. Begiratu atzera, memoria guztia, gure oroipen zintzia. Begiratu lagunak, zenbat hasi gara, Baina barkazu
Aleluya.